Eta zenbat ordu itzen ziren behar egunean? Ba, bitu, hori izan beste gozo bat. Zuk zartukelan, ez dutun ordu deko zu, urtetako poster ditan. Gu ginen duen bierra, sortzitatik, ordu bat akat. Da, ordu bititatik, urtetako ordu izan, poster ditan. Baina, gatu bizinean, zeidekate obligatorio. Zer zan, bestean porrak eta zerak zubizik ez tozuzen arte. Da, beste gozo bat esan, izartuzun, zu zeiretan urtengo zu, baina gatu bizara amarrak, osea, bi ordu giz, amarra ordu bizuz. Da, hicimos por ejemplo, nire hogei urtaria no hizinekan, nire karrago izan zone, nire banoie. Da, zan zerti moduen, zelan barzoi zelan. Zu hemen gatu biozu, zelan gatu bio dela. Amar ordu ez da gazaitik egin. Baina euro ez da egin, firmau sortzi, baina egin amar. Hori bantzizan. Agur txikizaz, esate bien, sortzi ordu. Baina gero agur ondizaz zien, amar ordu, da amar terri egin behar zu, soba. Bai. Eta horrek aparte kobretan ziren? Bai, horrek, sartzen ziren nominan, baina ez din sartzen nominan. Batzutan azken nien bai sartzen ziren, baina beste sobera eta aparte moten den.